Amarran egin da. Lau mutil aurrena, gero 5 neska, eta gero atzena mutile. 5 neska eta 5 mutil. Eta dara bizikitu zineten, dara bizikita zineten? Bai, oin ezkera 3 bakarri bizikia, kainatiko. Gu izan ginen 6, eta 5 biziki izan du ginen, baina postila batekin kukusestula errapatu, neska txiki bat oso polite, eta hilintzan. Ez du lekin. Urdon kukusestula izan, komuna tosperina. Izkinontatik idaztan dizu Lehena eta hoi? Bai, eta gure komentatzen eginen, lehen hau guain tosferina daun bezala, tosferina gau zendatu egiten da, zergatik bakunata dara eta lokesea. Baina urdu nero bakuna egitea ume entzitzen joan jazen, bat hiltzan, gure etxai. Eta beste egin txiko, baina bat hildabakeu eta beste ez lau bizigea. Eta guain, normaldera bertzen bat zene alaba ukitu zuen. Zen bat zene alaba ukitu zuen. Nik euki ditut 2 alaba eta zene. Dure bizige eta... Ganerea badakizu bez, rau. 3 neska eta mutile. Eta guain, zenbat urte bizizan zituzu? Franko izan ez zenbat urte zuzketzen, jakiteko zenbat urte bizizan, zenbat urte zuzketzen garaia egiten. Hogeita mazien izan. Gerrea zizanen, por ejemplo, sortzi urte. Eta ni hartzen, jaiotzeko, zerbatik 1983, eta 36 nintzen, eta bukatu zara 39 inguduri uste bukau zala dira, ezta? 3-4 urte edo olako bat uste zala. Baina, bueno, hori komentatzen gaitu behar hau, nola euskaldun jendeak zilako herrin oten zien, apaitzek alkate baino gehiago haintzen duenak. Eta orduan, izaten zien, zu persona bat igual dakizu etxasuna gustatzen, eta igual sinalututa zaret, hola eta ure, eta die holako aldartiotako, eta ureia ematen zuen lista bat. Hori Franko eman bastizaio nahi, eta etorri gauen, kamionen sartu eta urbazazula botatzen nintzituen. Eta nahi, napar batek, esaten zian beti, ni zalde behin honitzen eskarmeko etorri zen napar bat bizitzea, eta behar komentazin, bere atxe, gerri horren hartu etxetik, naparra, nola mantzuen kamionen antzituen, horren atxe eta asko, naparratik eta nola botazituen urbazeko zurua. Eta nola zekiten nola mantzituen, bere semea puntza da, arten bizik harrapatu zola atxe, agoni, zulon, eta beste batzuke bazila bizin, baina nola eta zuen eta egin zen. Zu mutilekin baldin bat beren ez zintzen da musio eman estia bezalako zerela eta... Ez, zan, herritan oten zien... Manifatxera. Herritan oten zien, igual, mutilek, Luis... San Luisio esaten zen, Luis Tarrak, medaia bat. Eta beste zien, hijas de Maria, neskak. Arrek ematen zuten beste zien bat. Urdu, erromeri bat urdun zien, erromeri, guan bezala zien, afeketa gauza, erromeri, glazetan eta horra. Eta urdun, karo, izango guinuzten, guk 16-17, zuen bezala amagoza, eta deskuidon, ikusten balin bazuen mutil batekin, dantzak, baltson, urrungo enteratzen ziren, oten zen jendea, ikusten bizilatzen, agertzuz dantzen zen du mutil batekin baltson, inetzen du, eta urdun ikusten zitune baltson dantzan ibilizala, urrungo. Ja, aste hortan bertan, botan zituen, de hijas de Maria. Pekatu ez. Eta izaten zen, señalezan persona hure, ya fuera de hijas de Maria. Eta era un poco, no sé, cómo decir, ya, como guain esaten zaio una mujer, ez dugu esan una prostituta o una fulana, o esaten zaio bezala, urdu son como señalada así esa persona. Garaiatan, bai.
Eta ze erropa mota ematen zen dituzten, oaingo eskotek eta... Ez gutxuna, escotes normales, faldas, bueno, normalak no existían pantalones, orduan pantaloiak etxeon, eta pantaloiak jazte zituen emakumak, eran, ez dago esatek itxe, baina eran... Entonces, como unas de cualquiera. Sí, guai, ala, esaten zaie, un hombre tienen así, pero orduan pantaloiak era un poco distinta, era como una cualquiera, orduan etxon pantaloiak eta mazeke. Eta mutilek pantaloi luzek? Mutilek bai, pantaloi motxak ematen ziren, bere garaia arte, baina geroia, pantaloi luzek. Ondi pantaloia guk jazten hasi gara zen, bada, ni eskonduzko hasi nintzen, nik leheno genitu nintzen pantaloiak eta oso gutxi. Gaina diruik etzan, erropak ezteko, zela diruik etzan, orduan. Eta garaia hartan esaten duenez... Batetik beste garbituta jazteko. Eta lau zenide bali mazien, hiru neska hor, zarrenai txikitxo itzen zaionen, urrungoko hau txoko. Eta urrungoi txikitxo itzen zaionen, urrungako. Aitana, erropak tanak ala, aprobetxatzen zien. Etxe ondiruik eosteko, Gu familia hondi ginen eta, klaro, nire gurasoketan diruik eta danak hilaran. Eta panaderoa genduken gurari, panadero hori gaztatzen egin da. Zeuken familia gure zela, eska nire erabeko, tilek ez duken baina eska nire erabeko, eta arek ekartzen zion erropak, gurei ekartzen zion, haien txikitxo egin zenak. Hai dire bat zeukien, eusteko eta arek guri asko laguntzen zion. Eta gero gara hortan, eta gaina petatxo jarri behar izaten genuen. Eskatzen zanen petatxo jarri. Petatxo jarrita. Ez oain bezala. Gaurko honen oain ematen ditzuen bezala posketako kortek egindako hori zien, pues Jesus, orduan ziren, Jesus, hori da, petatxo, pantole posketako pintago. Kuma, Jesus, erabateko, eta guan bez, beda. Eta gero esaten nahi behana, hori esaten nahi behar, garai hartan, igual 36 gerra eta zan, eta ni jaio baino lehen hau amakoiek kontatzen do. Pasarretarrak izaten ziren, hartua itzen zuenak itxen, eta emantzen zituen, guk gure etxen errota bat zan, errota ibiltzen ziren, behasaingo fabrikai ematen zitzaio nude, gure etxetio, kanal bat itiude, eta gero zeren errota. Eta errota zeren, hartua bota agenekin, zitzat ogirine. Eta ogirine hortan ogirine ikitiko, pasarreta bat astokin eman, eta pronto gurunguneako. Eta nire amak hartua jota, jo eta gauzako bostako preparauta pasarretarrantzako. Eta gau baten etorri guardazi bile, danak kendu, eak eman, eta ez da gutxi zuen ama. Nafarroare juten izan. Baita. Ikartzea, horrieta ikartzea, hemen etzean, eta nire anaie, zarrenak, eta juten ziren Nafarroa, trenen. Eta ni akordatzen naiz, nola trena pasatzen da gure etxetik, eta gure etxen pare aiatu ziren, nola botan zuen zakukara. Zakukara? Estela, estazioa jatu eta kendu igual. Kendu ingoztuen, kendu tentzioa. Eta nola botan zuen etxeparen, hogik. Gero azteko? Eta behartzen duna janari. Eta frankismo garaien familiarren bat edo gaur izan duten? Bai, nire haitxen anaie osaba bat, Barberin hilean bozten aizala, botazioten lehiotio tiro bat eta egitea utzi zuen. Barberin aizala hilean bozten. Eta zuko ikusin zen, no? Beha baino esan zitzen. Eta hori gozizuen, nik inun izautu, zoa perro. Soinu jolea, bai. Eta noa urrugo hone handik egun pare batean, nola hiltzan, gerran hiltzan da, baina gero lagunek esan zuenez, Barberin nahi zokan kirua bota, eta Euskaldun entzilako, eta bere aldeko ketzilako, eta blako. Gerra eman zuen garaien. Eta gero zegoak, gerra ziletan, eta... Maniak gogoratzen naiz, gozea. Anari etxola razionotazioan dana, eta lehazpiak jun, karnizeri batea, 4 kilometrolare, etxetik, eta han nolako lan nion behar izaten non, segoa konsegitzeko, hori egitziolako, patata fregitzeko, zeozer egiteko,
Zeun horiek eta segokin. Segokin, patatak nebitu. Hala, esaten dut, hori askotan, nire amake bai, Eta ni akordatzen naiz, ni gozean euken, eta ez zeun, mende etxen ez zeun. Ezer jateko, eta batzan, patatea egin da zeon, zulon sartuta zeon, patatea ezitzeko, eta zuloti patata eta jateko. Jateko, claro, Gozean euken. Claro, ahí está, gozean. Eta patata gehiago azken nintzen nuen. Ez, zutarratik heldu... Ez, itxiko zulon sartzen dezu patata, hori atera nunik Jateko, jateko. Ui, ama, bai da. Juzu ni nola pentsatu non, Nola neuken jateko ezer, baino banekin patataan baziola zulon eta handik sartuta itazen duen, jateko. eski gudon jana ikitzi onda. Gozea zan. Hori nik ez datazen. Gozea hundi izan. Aber, beste galderan bai? Eta beste alderdikok bali mazien, Frankon alde bali mazeren, eta noizbait dela eta utzezuen o zerbait entzuen eta kontra jarri o... Ota lehenez nik sekuran ez lehen izan zehaik. Eta jende aita lanea ematen zuen, baina bazekien... lanea ematen esan duzulena onzula eta... Enbieunen nola erantzun tunela botatzea, eraman zuen tunela botatzea, baina geroia gehiago etzan kun. Zatio, horrengo egun behar zuela bideak nintzien, ormaiztiko zuri bota behar zuela eta behar durre, hartuta hilio bali zuela eta behar, esan zion, etortzen badi esan, ganaduta naizela mendia. Eta behar, belarra ikutzen genuen, da han gordezan, da nintzen kuntzien baino, hori esan genuen eta hola, nintzen ganaduta, hola liberau zan. Bai. Abertza alderditako zineten. Gu ez. Gu ginen, Barneko alderdikoa. Gure gurasoak etzien. Nik aki alderdikoa. Urruntzila karlistas, Franko naldeko nacionalistas, Euskaldain aldeko. Baina batzuk gehiago zeren nola, batzoki eta izaten zienan, reuniok eta iketzen zuen, bazeren batzuk, altza juten zienak baino. Batzoki. Zaldibi nolako zeik etzan baino. Zaldibi izan da beti borroka hundia, borroka hundia izan da, zakati jende asko dago beste alderdikoa dauna. Bai, igual, zeak baino gehiago, lehengo jendea odola dakarrena, oain Pepe berdaun bezala, Frankon alderdikoa. Eta beste jende asko, oain gazte jendea daura, esaten zaio herri batasunako gazte jendea asko dauna, eta hori haitu jentzun da. Nazionalistak eta nazionalistenan gu haitzunan, eta karlistak Frankon aldeko haitzunan, eta hola. Eta oaine, Zaldibin esaten duenez, gazte jendea, lehenkotako jendea, oango gaztei ez dugu ikusi nahi, horretakio, horretakio pentsakera badaukelako. Garai hartan beldur gehiago zeolako. Orduan bildurra gehiago zeon. Orduan barimazinen oso odol berotakoa, esaten dizuena, holako da, eman eta gali, temataban pa, osino, zuhuti beraz. Eta nahi esaten zen dizuen horrek, anjontziren bere atxeen bila, horbasako zulua, karrasika jendea nola ikusi zuanean. Sufrimendua. Bai. Gainaz bizi botatu zituen. Bizik, bai. Eta hori leku askotan gertatu zen hemen ordiziko, leku askotatik hartuta. Eta gero ez txiki lanunda, baina jende asko gero jakuntzonen hauntza junta bai, eta ikusten txira, putrek eta danak nola bagatzen ziren persona jatea, eta igual bi udunetan hartzen gizona agonin eta
Oso, eta bekexia etatako persona batek bamentzan hori. Bai, esaten dut bat bizikatea zara, eta hori dik... Bekexa, Bekexa. Gero kartzelatan eramaten zituen da kartzelatan gozek izen ziren, bai, kartzela? Bai, igual dutxeko zituen. Kartzela fundazio multatzen. Kartzela fundazio multatzen. Garai horta guten txenak ez. Garai hortan oso... Ordiziko famili osoa, gure noaz, San Pedro. Giretzen nahi baten horietako ziren, eta aldin izan zen dana, baitu lehitzen, eta bio kartzelan, eta bat izan kartzelan zela. Gozek, ziren Oso, Franco Korrek oso olio txarra zeuken, eta godon situazio asko nintzien bengo jendeile. Asko. Eta eskolan eta... Eskolan, hori juten ginen, buenos días y buenos días. Dana erderaz. Eta egunero kantau behartzen, porque eskola patria horrein, Cara al sol, egunero. Eta guan baten kantatzen? Bai, tenías que cantar, casi te obligaban a cantar. Eta nola zigortzen zuen, zerbait biurrikerin batik ematen duen? Bai, biurrikerin batik badimazuen, normalen akordatzen naiz, ni zela behin izan kastigatu zergatik beti txintxo izan nahi. Eskolan baino bazien pizkatola traste xamarrak eta igual ekutsi zituela bazkaltzea, ez duen duzten bazkaltzea juten. Orduan bekutze betxetan jaten ziren, oan bezala etxean jandela ikitoloko gozaik, eta beste maizua bazal, hola eskupuntak hola jarri, eta reglakin jotzen zituela. Eta mina hundien batzen zituenak, asko maten zituenak, mine. Eta beste batzuk igual eguzin gau hartzen, kastigadaz. Eta baita zure etxeko eskolako lanak gaizki egiten bagen bazin dutene bazaren batzuk, Zigortu da? Gaizkin dabe? O lezioek izatzen du, o igual bi honetan eman bali matzen duen bat lezioek izan gabe, eta bazien. Orduan zien maestras, oain txan, orduan txan handerin joik. Zien maestros y maestras. Y todo en erdera. Bueno, está muy bien, ya has aprendido. Pero ahora, ¿qué quiere decir eso? ¿Algo que ziren ditu? ¿Zer esan eso? Zik ziren du. Ba ez errez? Komunioa itxeko hori dana enkarretila ikasi dira. Zaten zan, oraziok. Eta gero... 7 mandamientos, los 10 mandamientos, zazpi Bueno, bai. Erderaz. Bai. Eta hori dana memoriz ikasi behartzen duen komunio hori itxeko. Lehenengo komunio txikia egiten zan 7 urtekin. Zertan, bi komunioen barraketu? Bai. 7 urtekin komunio txikia. Eta gero 12ekin komunio hori. Komunio hori. Horazio kondo ikasita. Horazio kondo ikasita. Eskolatik aparte, dotrinia. Esaten genuen dotrinia. Behatzen, apaizena, horazio hori ikastea. Eta gero, herriko bikario, dotrina. Eskolatik atera, eta dotrina. Rekreoko ja, amaiketan, dotrina. Eta ematen zizun, dotrina hortan, herriko parroko, lezio batzuk ikisteko, horazio batzuk, mandamentu, gola hautsien. Eta dekarretila ikisita mamartzen dugu. Zatik gero, beak egin zizun galdera horri guat, saltatu, eta esaten zuena, ¿qué quiere decir esto? Eta nik neskabati galdetu zion. A ver, mirados, levántate. ¿Qué color tenía el caballo blanco de Santiago Apóstol? Beste hola jarri nerviosa, porque le tenía fajeta a esa chica, Hola jarri, Eta esan zion. ¿Qué no sabes? No te digo pues, el caballo que era blanco, venga, atrás. Kastiga uta, enguzin, hain. Dotriako zean. Ni 12 urtekin itzi behar izan non, eskola. Oso gorrak, 12 urtekin utzi eskola eta junitzen ordizia, eskame, lanea. Aiten nire, ametautean. Gero, gau eskola hola ginen, zeuzer ikastea gehiz pixkat, baina? Ni ez nintzen, behin ere juni. Behin ere ez, amaikautekin utzi duen eskolea, hasi nintzen eskame,
Eta ya está, se acabó. Lanetik. Se acabó. Familia lanetik. Familia emateko. Baina guztien nolako, ez gen, gurasok etxauken diruikola karrera txiki bat emateko, txikina izan dare, eta gordun ez gendu izate, ez gendu izan, dana ekisi gendu, dana, eta dana, eta dana. Eta gero izan badare. Eta guain zaro ekisi gendu divizioa, multiplikazioa, eta besta. Hoitxe, justu. Eta lehentzen, baina euskaraz izbatez. Guain nioan ikasten naiz, euskaraz lehentzen, beste lehentzen bezala. Ez gendu ikasita? Bai. Eskola nahi ikasten. Atera ez hori Nik haitzen genduna ikasten genduna. Ba, eskarro. Lanetik, guk izin dure atara da. Bai. Lanetik Lanetik da, Eta lanen ikasi gendun eta... Zemat urte izan ditu nire diplone? Aizko izango dituen, Zure liburu da, zuk ikasten dut. Baina nik gu akordatzen dut nire eskolan hori hemengoa da, bizikoa. Bizikoa da, Nundik lortu zen, no? Nundik lortu zen. Baumek, Prontxio, Arantxa, Bai, eskure umenaldia. Bai, nire umenaldiok. Arantxa o Prontxio. O Anamari. Bai. Beritu dauzke liburu honek, Beritu dauzke, Nik egon gorde bali bokarren bagonetzen izango zin, eta pena dago ikusten. Gero txamponak de kobre ziren. Bai. Zuek ez hori ez, txamponak, garai hartako txamponak? Ok, dira. Hemen bauztezu gara batako txampona? Sentimokoa eta 10 sentimokoa. Guk pare batekin, 10 sentimo pare batekin, festak zie pasau behar izaten gero. Gordeta, Gordeta, igual, denbora askon gordeta. Dira nalako dimonen, nalako Ia nolako dien. Hori da 10 sentimo eta hau 5 sentimo. Hau 5 sentimo zan, Hori 5 sentimo eta hau 10 sentimo. Ez zutatu zuk hori? Okez, hau bost. Hau beste. Ni horrekin lan asko hile. Zera? Honek niznik, Honek niznik. 41-tik aurrean. Nola ziai txuludun errelbiko eta hola pokoxik bezala oipai. Baina beste. Hemen jartzen do. Alfonso, no seke. Alfonso, pues tendrá... Alfonso, a ver. Alfonso bai baino berrauta hau. Honek horri gongo da igual, Hau zein da? Jarriko do zein da nori? Guain, erregea daun bezala. Bai, ordu nengo zen, hau, a ver. Baina, ez dut ikusten ondo. A ver, ez dut ikusten ondo. Ez que borrauta dau. Bueno, pero guanti badauzkin, mintetrake. Alonso centimos. Oda bizi ditukoa. Esto 2 centimos. 2? No, 5 tiene. Mira, 2 centimos jartzen da. Bai. Beitu, 2 centimos. Balio pilketan, lauso